Neoklasizismoak ezarri zituen arau estuen kontra, margolari erromantikoek koloreari indar berria emateaz gain, gaiak aukeratzeko orduan askatasun osoz jokatzen zuten eta artistaren sentipenak irudietan argi eta garbi nabarmentzeko joera hartu zuten. Garaiko artelanetan ederki asko igartzen dira erromantizismoaren ezaugarri nagusiak. Besteak beste, naturarekiko zaletasuna eta gai historiko, esotiko eta nazionalen erabilera. Frantzian delakoa margolaria ezaguna da. Batez ere, arrasto bizkorraskeak, askeak, kolore ugariak eta biziak, irudikatze indartsuak, gai esotikoak eta askotarikoak erabili zituelako. Alemanian Friedrichek erlijio kutsua zuten ikuspegi ilun eta misteriotsuak irudikatu zituen. Ingalaterran, Konstable, Turner eta Blake dira erromantizismoa goreneko mailara eraman zutenak.